kontra egongo da, eta egunik zoriontzuenetan gogoetarako bide bat emango dio. Eta horri ani, satisfetxean elituko naiz ez, gogoetarako edo galdera berri bat sortzen badu nik idazten dudan iritzi horrek. Oso zaila delako gaur egun euskaraz idatzitako artikulu txiki batek, gureak ez dira oso luzeak, iritzi olderik sortzea, ez daukagun informazioa jasotzeko aukera guztiarekin, egun batean oso ditzakegun iritzi edo flash guztiekin oso zaila da gureak hainbeste eragitea, baina niri bai norbaitek esaten didanean zerbaitek pentsatu arazi dira, nahiz eta nirekin ados ez egon, baina horretara ni ere edo guen egitzen garelako gogo eta horretatik edo kezka horretatik. Zer dauka egunero idatzi behar izateak? Pero baditu alde txarra batzu, beti izaten ditugunak, pisu handia dela, eguneroko lana dela, baina baditu alde honak ere asko, ez? Eta nik uste dut alderik onena dela fideltasuna, badagoela irakurle bat egunero irakurtzen zaituena, eta horrek ematen dizu aukera tarteka ez asmatzeko, edo hainbeste ez asmatzeko. Eta hurrengo egunean borobitu dezakezu, edo gai bati buruz hiru egunetan idatzi dezakezu. Presoak bat, presoak bi, presoak hiru. Eta hor, esan nahi duzu guztiak abitzen zaizu, ez hori iritzi artikulu eta sari garela hori privilegio bat, azuk astero idazten baduzu, aste honetan balio duenak igual datorren astean ez du balio, eta erdizka gelditu zara duan, fideltasuna oso balore positiboa da. Zerk ez gaitu obsesionatu behar egunero idazten dugunok, beti ere horintzen deitaren ustez, aktualitateak. Guk iritzi artikulu bat, edo berdin dite, humoreko zinta bat egunero idazten duen pertsona ez da jendean informazio emateko ardura duena. Hori kasetariek egiten dute. Berriak ditu ez dakizen bat horri munduari, euskatu nahi mundua kontatzeko eta aktualitatea kontatzeko. Nire lana uste dut ez dela aktualitatearen berri ematea. Orduan, batzutan aktualitatean gertatu den hori erabiliko dut, ba, kezkatu gauelako, edo ez dudalako saihestu egun horretan aktualitatean gertatu diren gauzak erabiltzea, erabiliko dut, ba, nire iritzia emateko gai horri buruz. Baina normalean naiz eta egunero idatzi, enago aktualitatean obsesionatzen. Batzutan ezin diot ies egin, eta hori astuna izan daiteke, ze gai batzuei buruz, beti ez duzu iritzirik eman nahi. Hori ere egia da, ba, korapilatzuak direlako, ez pasolako argi, bueno, ba, badakizunako zenbait kritika sort daitezkeela, eta zuk ere seguru egon nahi duzulako esaten duzu horretaz, orduan, aktualitateak batzutan lotzen zaitu. Ba, ez dakit, hauteskundeak egiten badira, edo asteburu honetan, udal gobernuen eraketan egon den barroio guzti horrekin, batzutan derrigortuta sentitzen zara horretaz idaztera. Ez dakit, zugandiko zurbil, ba, emakume bat hiltzen dutenean, edo ba, derrigortuta ere sentitzen zara aktualitate horri heltzea. Baina nik ez dut nire burua ikusten aktualitatearen, ez dakit, beti aktualitatearen eskutik joan behar dudanik. Uste dut horretarako badagoela berria, superrondo ematen dute aktualitatearen berri, informazioa daukagu, euskera, segunero, munduan gertatzen dena, Euskal Herrian gertatzen dena, orduan nik egin behar duena bakarrik da, tarteka gertatzen denari buruz iritzia eman. Orduan bai, aktualitateak baino gehiago kezkatzen dagoena da, nola idatzi nahi dudan, ez? Hori bai da eguneroko lan bat, edo nola idatzi nahi dudanik? Nola eman nahi dizkion nik jendeari mezuak? Bueno, oso argi daukat, esan dut, aktualitatea hor egongo da, eta nahi dudanen hartuko dut, eta nahi dudanean ez. Baina esaten dudan hori nola esango dut, ze estilo garatuko dut. Metaforak egingo ditut, ba ez, ze pakete bat maiz horretan. Ez dakit joko bat asmatuko dut pertsona fiktizio batzuekin, ba ez, ze egunerokotasunean erre egin ditzak personalidadek. Zer egin nahi dut, ba nahi dut labur, argi eta zehatz, pentsatzen dut dana esan. Orduan, hori da egunero garatzen joan behar duzun ariketa bat, ez? Zure estiloarekiko koherentzia edo behintzat, ba, jendeak irakurtzen duenean, nahiz eta sinadura ez irakurri, ba, batzutan esango dut ditu, hau, enbeitak idatzi du. Hori ondo dago, ez? Hori lortzeko urte asko da fakultatetik atera, eta jota zulan egin behar dena, ez? Sinadura bat lortzeko, eta nik uste dut hori bai dela, batez ere iritzietan ari garenean, landu behar den gauza bat, ez? Sinadura propio bat, eta gai konkretu batzuei buruz batez ere, ba, jendeak esatea, bueno, ba, hemen dator, hau, ba, ditu, hemen dator. Betiko moduan dator eta bere estilo horretan horrekiko fidela da. Orduan galdera da,
egunero idatzi behar duzu. Erabaki duzu aktualitateari ez diozula zuzen-zuzenean helduko. Orduan ondi kristo aterako dituzu gaiak egunero. Zez dira egunero gauza gertatzen. Baina... Eta osatzen du dena, inuman kabinitoa, inuman kultura dena dena dena, emakumea bazerretan dena dena dena. Eta berezik ikaskatzen dago, termina hori daukan, paralizi emozionala. Orduan, mira, ikaskatzen duena dena. Paralizi emozionala, ba, bueno, egin dira karre, egin godu, bueno, igual ez, pentsatuko dugu nola egiteko diogu horrek ez. Baina, paper baten, gauza hori egin dut mali uskubretan nire apuntatu eta hori da, nire gaten ideitzen dio dela, nik kontatu nahi dudana. Beste gai bat, beste batzuko materatzen duzu benetan, aktualitatetik hasi nire zu ies egin, eta oso interesan nire apuzik izu berbatu ez da gaite, eta hartzen duzu aktualitatea. Gero, gaiak aukeratzeko oso ondo dauden lehortea daukasunean, ba, efemerideak. Zerbait ditutzen zeizion data, ba, beti daude oso ondo ez. Ba, gio digutenako, ba, gai bat atzeratzeko, edo dugu hortatzen, idatzeko dut ez dakit zer diguruz. Hori nola nire gian idatzeko dut, zer hau bezala dugun baten, titanik ondo datu zer, eta hau oso ondo datu dit, gai, ez horrek ere balio. Nire uste zerren batean badaukadanean, hartzen dut gaia eta idazten azten naiz, ez? Eta hori orduan gaiak hartzeko, ba hori anekdotak, aktualitatea, munduan bertatu diren gauzak, efemerideak, eta gero norberak esan nahi duen hori, ez? Eta hor, kuriosoa da, zen ibadokat obsesioa, ez? Euskal Herriaren paralizi emozionalarekin. Eta aldi berean iruditzen zain, gai aldea izagela interesatzen edo gai menor bat izango balitz bezala hartzen dena, ez? Ba, emozio ikusen dut zitzen egiten den, ba, betiko gure gatazka eterno horretaz ari garenean ere, ze burutik edo ze zerebrotik, agunetik, aztertzen ditugun beti gauza guztiak, ze gutxi joaten garen, ba, gatazkaren ondorio emozionaletara. Eta beti pentsatzen dut, azkerean jendeari guztia, han bizi pasatzen zaino, ez? Inork ez du horretaz hitz egiten, ez egilako interesatzen. Baina era, harri garri egin ditzen zait, zuk egun baten daukazu artikulu bat idatzita eta azte osoan ez duzu publikatzen eta behin ez dut gaur ez daukak beste dita bizi publikatuko dut. Eta da, neguan maite nintzen duten jendearen kluba sortu nahi duzu. Eta duan, derrepen egun bat zara, egun da pikurretu dit, lortu dituz laguntza. Eta duan, eta betzen diozu zure buruak ez da zegoan, benetan paralizi emozionala edatuago hona pentsatzen dudara baino, horrek kezka bat izango du, ba ez dakit ez batzutan, gutxi gora bera badakizu ze erantzun izango duen artikulu batek, zaten oso nik hau idatzen nahi dut. Baina badakit oso jende gutxi egingo diola kasu, ez? Eta beste batzutan pentsatzen duzu inori ez ari lau gustatuko, eta ikusten duzu hori dela zure urteko artikulua, ez? Eta gogoa ematen ez urtzeko dut. Eta, bueno, bide bat ez zaue beste ere irakurri. Baina, ezin duzunez hori egin, ba, dagoen horretan uste duzu, ez? Publikatzen denera dagoen tartea asko zere txikiagoa da, egunero idazten duzunean orduan, feedbackari begira ni egoten naiz. Ez bereziki klik kopuruari bakarrik, baina bai, aber, eta segun horrek zer esaten duen, bueno, ba, modu batera edo bestera, korpuzkera bat edo beste bat uste duzu, ez? Eta, klaro, azkenean, feedback hori nahi duzu, irakurleak behar dituzu, zer ez dela zuretzako ez da hona eta berriaren zatera, ez, klaro. Eta orduan, etengabe galdetzen diozu zure buruari, ez nik noren zati idazten dut, eta nortzuk irakurten duten nik idazten dudana. Eta gaur egun, galdera horren erantzuna inoiz baino zailagoa da, zer egongo da jende asko ez duena berria irakurtzen egunero, eta artikuluak irakurtzen dituena, Twitterren norbait jarri duelako, edo Facebooken, edo sare sozialetan, edo dena delakoa, ez orduan zaila da asmatzea. Zein den zure irakurle ez dakit, ba, fidel hori, edo nortzuk diren benetan irakurtzen ikustenak. Eta, klaro, gero feedback horrek daukana da, eta sare sozialen eginez, eta honetaz ere, iritzi artikulu esaten da, dago hitz egitea gaur egun, iritzia ematea oso erraza da. Hau hemen gaude pertsona bi hitz egiten egunkarian iritzia emateko prozesen bat nekatzen dugun burua eta oraintxe bertan edonor gu hemen gaude nornik beste edonor sartzen da sare sozialetan eta nahi duena esan dezake, ez? Eta horrez dago ez filtrorik, ez ezer, ez? Igual norbaitek blokeatu zaitu, kenduko dute, baina bueno, nahiko libre daukazu nahi duzun edo zein gauza idaztea, ez? Eta orduan, pixkat debaluatuta ere badago iritzia ematea zer den eta errespetuaren mugak eta
lausoak izan daitezkenak, baina zaindu behar liratekenak, ezta? Orduan, alde batetik edonork eman dezake bere iritzia, eta beste alde batetik ez du bere izen abizenekin ere sinatu behar iritzi hori. Orduan, klaro, guke, edo nik, pertsonak hitz egiten ere, baina gure izenarekin sinatzen dugu egunero, guk gauza bati buruz pentsatzen duguna, esan dut lehen ere, askotan alako ez dakizelako olaturik eragiteko intentzio gabe, esateagaitik bakarrik, daukasun mozgorailu aprobetsatzea gaitik bakarrik, ba, zenbait bai hiren inguruan, erreflexio bat sortu alba duzu sortzeko, eta, klaro, horrek ekartzen duen feedbacka izan daiteke oso ona, izan daiteke oso txarra, eta erantzuten duen horrek ez dauka bere izena erabili beharrik. Ez, orduan, egunero idazteak, pizkat biluzten zaitu jendearen aurrean, ze azkenean esaten duzuna beti da zuretik, zani ez naiz kasetari bat, ez dakin gertatu dena kontatzen ari dena. Ni naiz pertsona bat, kasualitatez kasetaria naiz, baina pertsona bat, bueno, ba, bizitzan bizi ditudan gauzek, ikusten ditudan gauzek, entzuten ditudan gauzek, eragiten dizkidaten iritziak, emozioak, sentimentuak plazaratzen dituena, ez? Eta, klar, orduan batzutan, jasotzen duzuna, ostra, ez dakit nola esan, baina beti ez da justua, ez? Esan nahi dut, ez da baidarako prest egon behar duzu, beste da hobeto da iritzi ez baduzu publikoki ematen. Eta onartu behar duzu egongo dela jende asko ez dena zure iritziarekin abuz egongo. Edo ez aiona gustatuko, eta hori ere onartu behar duzu idazten hasi baino lehen. Bestela, ez dakit, nahiko inkonstiente edo nahiko ingenua ateratzen zelatzen dira, ez? Baina gero egia da gaur egun, ba, hanik izan ditut orkesu batzuk, ba, bueno, jasotzen duzun feedback hori oso agresiboa izan daitekeena, eta oso injustoa, ze azkenean zu zure izan izenekin zua, zure buenismo guztiarekin eta zure heidismo guztiarekin, eratopatzen zara, ba, hor, mafia beltzarekin, ez da, ez dakizema jente anonimo, ba, azkenean zure pertsonarekin sartzen direnak, zure iritziarekin sartu beharrean, ba, zure pertsonaren izenean sinatzen duzulako dena. Eta horrek daukan alde txarra da autozentzura. Eta nik uste dut, ez dakit, igual gero Xabi beste gauza bat esango, baina nik uste dut publikoki izena bizenekin gure iritzia sinatzen dugun denok esan duke tarteka autozentzura praktikatzen dugula. Aldeko botoak. Autozentzura praktikatzen dugula. Eta askotan, batzutan egia da, idazten duzu artikulu bat, zuk irakurtzen duzu, eta esaten duzu, ba, igual ez da momentu. Edo igual nik ere ez daukat argi. Zalantzak sortzen dizkizu eta ez duzu publikatzen. Hori autozentzura sanoa izan daiteke, ez? Zuk, nik ez dut esaten arrazoia izan behar duzunik iritzi bat publikatzeko. Baina publikatu duzuna defendatzeko gai izan behar duzu. Mutrikura Duarte horretaz hitz egin behar dut. Eta ez dut egin behar, ba, pederaztia kasu bat, nire herrian erratu arte niko horretaz hitz egin behar dut. Eta hori, askatasun handia da. Ba, kasetaritza aldatu da, mundu aldatu da, eta batzutan kontua ere izan behar da. Hori labur-labu, edo luze ez dakitzen da egin dudan, hori zer. Jakin behar duzu nolabait esmokin horren barruan
bizitzen ez, ikasketa ongi izan zen niretzat, baina gogoan nuen Xabi Paia izateko berriz. Eta Aranon, agertzen den gurutze, txalupa batean. Eta esaten dira, bueno, nik flotadore bat daukat. Hamabostean behin nahi baldin baduzu, Xabi Paia berrera egitzeko aukera emango duzu. Eta ala sentitu duen, deia. Eta zen nuen, bueno, bale, uff, baina unula egiten da. Bai? Eta esaten dizuet, eta nik urte pila bat eman ditut, igaro ditut iritzia ematen, irratian nagusiki, baina irratikoak ere badu berea, eta agian lehenago lasaiago egiten duena, mintzak oso ondo esan duen bezala, ba, deskontrolak edo eta bai medioek, bai abarrek, ez dakit, hain ondo kontrolatzen ez dituzten gauzek, nora eraman zaitzaketen, behin probatu ondoren, ba, hortik aurrera letragune bakoitza, kolpekada bakoitza, mimo handiagoarekin ematen duzu, ez? Eta orduan esan, bueno, bai, baina nik ikasturte honetako konpromiso hartuko dut, lehenbizikoa, eta nik neure buruari erronka batzuk jarriko dizkiot, bai? Neure buruari ahotsa ematea berriz. Orduan lehenen urtean erabaki nuen distopiak idatzeko nituela. Hamabostean behin, gero erakutsiko dizkizuet batzuk, baina hogeita bat garren bete bukaeratik idazten nuen. Eta, bueno, saiatu nintzen, berrian aurkitzen nuen umorea bilatzen, nabarmen. Adar jotzeko puntu, ba, zen normalean iritzi esan, eta iritzia dena da oso serioa. Debatea esaten dugu eta dena da serioa, ez? Eta egia da horretarako joera handia uki dezakegula. Baina gai asko beda umorearen bitartez jorratzea. Gainera umorea azken batean da gai serioen tentsioa. Nola behin dagur bituta, gidoilari famatu batek Robert McKeek ala esaten zuen. Umorea da, gai serio batean tentsioa sortzen. Eta tentsio horren aurrean gizakiak ez dakit nola eratzen da, parra egiten du, bai? Eta, bueno, baiezko horretan ere, bale, amabostean behin. Eta orduan, onartuko didazue, trampa pixkat egin modut, bi bertsolari gaude hemen, ezkatoz bertsolari bezala, baina nik bai izango dizuet, iritzi artikuluak idazteari, egin batean, ahozko sorkuntzari heltzen diodan bezala, heltzen diot. Bai? Izan ere, ez da novela bat, ez da zerbait idatzia, iritzia, iritzia, idatzi ematen dugu, baina denbora eta mugatuan idazten da. Nik 15 egun ditut gehienez idazteko. Eta Euskal Herritarren eta iritzi sortzaile edo idazleen ehuneko 89 edo 101 ehuneko 101 bezala, ba azkenen gomnera arte ibiliko naiz antik eta hemendik. Eta, bueno, aber beste, gaur beste ordu erdi bat behar dut, epea gaindituta, ez? Orduan, hori garrantzitsua da ulertzea. Ez da hori, nori idatziko dugu, batxi gaiago eta bio, norken bigarren atala, erabaki genuen duela bi urte, eta abendu honetan aterako dugu. Horrek beste puntxo bat dauka. Hori askoz lasaiago egin daiteke. Bueno, batxi hori izaten dute aurre ematen, pintatzeak askoz lan handiagoa egiten diolako, niri gidoia idazteak baino. Ez da ipuina, ez da kontakizuna, ez da idatzia, aldarrikatu nagoiko nuke iritzia badela ahoskotik duen zer baduela zerbait. Zer, behintzat sortzeko moduan. Bai, denbora mugatua duelako. Eta normalean denbora mugatua dena ez da idatzia. Bai, ze liburu bat bidea zen bat denbora idatzi zuten badakigu. Ez digute kontatu. Bai? Baina guk kasu honetan badakigu. Honintzak, egunero eguerdiko ordu bitarako, imeila bidali behar du. Bestela, gurutzak lehenengo imeil bat bidaliko dio lasai asko, zen buruan jarriko dio, honin, gaur zer horret pasatzen da? Hori da, eta gero ja, hortik, agero talan mondia goa, ez? Eta sorkuntza, testuaren produkzioa, denbora epen mugatuan dela jakitea, honetara dedikatu nahi duen ere usatu oso importantea da. Ze, egon oso iritzi sortzaile idazle bikaini izan zaitezke, 10.000 ordutan, baina ez dituzu. Ez daude, bale? Orduan, kontuz, hori gada gauza bat pertsonak onartu behar duena. Eta orduan hortik aurrera, nik behintzat bai azpimarratu nahi dituen ahozko sorkuntzan badaude atal batzuk, erretorika nahi batzen direnak, inventio, dispositio, locutio, memoria menez dago kasu honetan eta aktio. Eta horiek, erabili nahi izan ditut, arizkatzeko edo antolatzeko ideiak. Inventio, erretorika da, ideien bilaketa. Zeri buruz idatziko dut. Eta asko gustatu zaitu nintzak esan duen hori. Ikastortearen hasieran, zu gutxi gora bera, nik bintzat,
erabakitzen dut, bueno, den, aktualitateak agintzen ez didanean, eta hori amabostean behinekoan ere gertatzen da, agintzen ez didanean, nik zeri buruz idatzi nahi dut. Nik zer gai jorratuko ditut, edo zehazki, hor dauzkazuen hiru galderak. Lehen bizikoa da, zeri buruz idatzi. Ba, nik idatzi dezaket, egin bat gairi buruz, ba, igual, Donostia 2006 buruz, noiz idatzi gara dut nik. Noiz kontatuko ditut hor dut trakustar guztien. Horien, 2006 karakteretan, ez zaizkin talituko, igual urte osoko zara egin behar nuke horretan. Baina horri buruz idatzi nahi dut. Presnago iritzi batek, artikulu batek, eragiten duen ekstimitate egoera onartzeko. Ekstimitatea da, intimitate kanpoko edo exterior deitzen den hori bai. Eta bada kontzeptu bat oso interesgarria iritzi arloan gertatzen dena. Ze, honintzak kontatzen digunean, herri honen paralizi emozionala, lehenengo pertsonan kontatzen du. Bera izango da, paralizi emozionalaren insulinarik haundiena segurberik bai, emozio delako bere horretan askotan. Eta bere iritziek badute indar hori ikusten da, guk testua daukagu, testua kolakagoa da. Hautza da, guk esnea jarri behar diogu irakurtzerakoan, honintzaren ahotsa jartzen diogu, eta bizitza ematen diogu testu horri, ez? Eta ala ikusi. Bale, eta nik zer nahi dut nire ahotsean jartzea irakurleak, bai? Eta oso gai garrantzitsua iruditu zait, eta berezeki, zer nahi dudan publikoki. Autozentsurarena, erabat adoz, nik aipatuko dizueke, nik subrogazioari buruz luze idatzen dezake. Baina kostako da nire artikuluetan gaia jorratzen. Zergatik, ba, amabostean behin idatzi behar delako, idazten duena ni naizelako, erraietatik idazten dut normalean, tripa, atzamarrak, begiak eta belardiak konektatuta ditut, eta enuke, bakarrik gaipatze gutzak nervioso jarren agune honetan. Enuke jakingo, jendearen esposizioaren aurrean, jorratu ditudan gai batzuk ikusita. Ze eraso mota jasan ditudan ikusita, enengo keprest, bizitza honetan gehien maite dudana, ez dago diruri, baina ez berrian, ez El Paisen, ez New York Timesen, hori ordaintzeko. Eta liberean tristea da. Ze lehenago kontatu digute, zein interesgarria den kazetari batek iritzi kualifikatua izatea, eta espezializatua eta harremana, eta askotan lehenengo pertsona baino espezializatuagoa gutxi izan daiteke, bizi duen horrentzat, baina gurea balantza oso zaila da. Eta erabaki beharra dago, zer kontatu nahi dut, eta zer kontatu nahi dut publikoki. Eta nik adibidez, muga horiek aztertu ditut, pixkanaka, baina nahiko garbi izaten ditut. Gaien bilaketa, bai iruditzen zait, interesgarri izan daitekeela, lehenago nintzak aipatu du, Andoni Gainak esaten dituen hitz joko Eriz, jokoen artean, askotan errepikatzen ditu eta denek ezagutuko dituzue, bele eta belaki eta joño eta jakina. Bai? Iritzi zutabeetan diardugunok izan behar dugu bele eta belaki. Bai? Ingurukoak esaten dituen horiek beleak bezala hartu eta rapatu eta belaki. Dena gorde, dena zurrupatu eta gero euskalo noiz ateratzen dugu berriz ez guk bakarrik, Euskal Herriko idazleen erdiak, idazten dituzten ipuinak euskal honetik ateratzen diren, pelukeria, txakuteria eta dena dalako, ez? Baina, badu beste bat, eta da, joño eta jakina. Bertsoak izan daitezke joñokoak eta jakinakoak. Jakinakoa da, gaia entzun eta bertsolariak erantzuten duenean espero duguna, jakina. Bai, nola, ez? Eta joñokoa da, ostras, zehira. Hau enuen espero, edo hau enuen aurre ikusia, bai? Ez dakit posiblia litzateke, baina iritzi zutabe datu basean imaginatu joño eta jakinak bere izti almalira, nik susmoa dut jakinak, askoz gehiago direla, honintzak bota duen hipotesi batengatik eta horrela gerorako ez da bai dagai bat eukiko dugu. Iritzia eman ala sortu, bai? Iruditzen zait askotan, enbutu nabarmena jartzen diogula atal guztietan, Eta inbentioren kasuan, iritzi emaleon, esango dut orduan, emaileon kasuan, uste dut enbutua jartzen diogula. Nire ustez gure egitekoa iritzia sortzea da. Alegindu beharko genuke lehenago egon ezten, berria den, desberdina den puntu bat ematen.
informazio objektiboa kazetariek ematen dutelako. Eta iritzi subjektiboaren gehiengoa sareetan egongo delako guk iritzi artikulua idatzi baino lehen, nire kasuan nabarmen. 15 egun beranduago, segun noiz den, imaginatu. Eta orduan, gai hori hautatzera, gai bat hautatzera izan behar da benetan, ba, gero jarriko dizkizu eta adibideak, baina bat etortzen zaik burura. Euskal Autonomia Erkidegoko administrazioak hasi ziren euskararen doakotasuna defendatzeko estrategia batean. Euskara ikastea doako izan behar da beti. Eta ni ados xamar egon naiteke horrekin, baina ez era bat. Ez era bat. Nire esperientzia orduan kontatu duen nola bait. Gure amak laurogeita biko, ni laurogeita bian jaioa naiz, laurogeiko hamarkadan, oso familia erdaldunetik etorrita, erabaki zuen bere seme alabek euskaraz jakin behar dutela. Eta D eredua existitzen dezen orduan, eta D ereduaren alde egin. Baina garai hartan bazegoen, A ereduaren alde egitea, eta gaur egun ere ala dago. Vale? Baina norbaitek esplikatu beharko nioke jende hori A eredua aukeratzen duen jendeari, aukeratzen ari dena dela, bueno, bitu bi aukera dituzu. D ereduan, zure umeak, motorra eta kotxea aukiko ditu, eta A ereduan, kotxea bakarrik. Ah, bueno, baina kotxearekin nahikoa da. Bai, baina hemendiko gehi urtera motorra erosi nahi duenean, non pagatu behar dio? Bueno, ba, nik adibidez, erabaki nuen iritzi hori planteatu nahi duela. Eta iruditzen zitzaigela, bueno, nola planteatu nezakeen aldiz, bai jokatu behar duela, eta distopia bat baliatu nuen, Barcelona, Katalunia ja independentea da, eta Kataluniako egoera berezi bat, eta distantzia bat hartu. Zergatik, ba, iruditzen zaigelako, adostasun oso handia zegoela gaiarekin, eta hain handi batean esaten dizuet, ados nago euskara hizkuntza txikia izan da, eta dituen zailtasunak izan da, ateak oso zabalik euki beharko dizuela. Baina tarteka norbaitek ere esan beharko dio, A eredu aukeratzen duen jendeari gaur egun oraindik ere, erabakitzen ari dena, ez dela aukera soil bat, dela gutxiespen bat eta bizikidetzarako arazo bat. Bai? Eta horrek eraman ninduen hori bai, Twitterren bakoiz erdia pasatzera, eta zorionez orduan autonomoa nintzen. Eta norberak erabakitzen du zer egin, baina gaur egun nik jain besteko aukera nuke ukiko, bai? Eta jo nintzen esatera, bueno, amak niri adibidez ez zidan hain ondo erakutsi zer jan behatzen eta zerrez. Eta orduan, orain ditudan kilo ekstrak kentzeko ere, nola eskolak ez zidan irakatsi hori ere, exigitu nire zeioke eskolari, ez dakit. Baina egia da, iritziak, lehenengo pertsona horrek bai iruditzen zait, inbenti horren kasuan, gure egiteko izan behar dela, alde menean puntu desberdin bat planteatzea. Izan gaia, enfokean, baina nola baiteko desberdin tasun bat, gero esango dizuet zehazki zargatik gainera. Gaiak erabakita dituzunean, nik erabaki nuen gutxi gora bera kulturari buruz idatziko nuela, hizkuntzari buruz idatziko nuela, eta tarteka aktualitateari ere kasu egingo niola, jakina, maila desberdinetan, bai? Konstatazio bat, kulturari buruz idazten dudanean, ez duen beste molatzen. Nik estiloa esango nuke berdintxu egiten dudala, iaz gainera abarkotzen abarrumenak egin genituen kasu batzuetan. Jazik gabeko uda gogoratzen dut, idatzi nuela. Zuek zenbat jaz kontzertutara joaten zareten? Mesedez, altxa eskua jaz kontzertu batera azkenengo irurtean joan zareten. Venga, bale. Udan, jaz kontzertu batera. Bale. Eta, baina jaza, Osa, Heineken jazaldia, jaza da, ez da bainatuko nuke, hau da, Jamie Cullum edo Gloria Gaynor hoteliren zolantzan jarriko nuke, bai? Bueno, nik esango bizuek, nire kasuan nik egiten duen estimazioa da batzutan, honintzak esan duen bezala, baina nik gaur nik buruz idatziko dut gustora, hau esan, esateko gogoa daukat, larun batean ikusi genituen udale eraketen erdietan, egin diren tratuak direla boto truke soil bat. Baina gero gobernuan egongo diren alderdi desberdinek egingo dituztela batak txuria eta besteak beltza. Ikusi izan dugun bezala, bai? Donostia San Sebastian bat gogoratzen duzu edo kanpoan zegoena jarrita? Hori da adibide oso bat. Bai? Baina, bueno, da gogoa, a ber, gero, zorion ez zer gertatzen da? Esaten dituztunean,
alako gauzak, eta gero interesa edo jarraipenik ez daukatenean, bueno, esaten duzu, bueno, lasaiago geratzen zara bintzat esaten duzulako, bueno, bain besteko jartzenik ez duk itartira. Hizkuntzarenak bai, eta horregatik nik bai izan duke berria ez dela egunkari soil bat. Berria hizkuntza proiektu bat da, argi eta garbi, hizkuntza komunitate bat. Osea, hemen dauzkagun kazetariek, aipatu dituzten hori ez gain gero pentsatu behar dute ea nola esaten den, eta hau nola esango dugu, eta euskaltzain dira ez dugu ditugu, ose, erabakitzen duten erako guk amabostaldiz idatziko dugu herrialde bakoitzean, eta horregatik, ekonomia ez dakien kazetari bat, edo ekonomialari bat kazetaritzara bideratua izatea horretan lanean, ala ulertu behar dugu, eta nire ustez, argi eta garbi, berriak hori esan beharra dauka. Ezin du esan, gararen lehiakidea denik. Ez beste edoz denena, ez. Ez que gu, ez dugu egiten bakarrik kazetaritza, ez. Gu, beste inbat, hizkuntza erakundeak egin behar dituzten lanak ere, gure gain hartu ditugu. Eta oso garrantzitsua da hori, ezin bestean. Ikasturtearen antolaketa edo dispositio, erretorikaren kasuan da, nola banatzen dituzun, nola, ze egituratan antolatzen dituzun, esan nahi dituzunak, bai? Eta nik horregatik joan den urtean erabaki nuen dena distopia bidez kontatuko nuela, ergatiboaren erreferendumarekin egin nuen agerraldia lehenbiziko aldiz, imaginatu, deitzen gaituztela esatera, eta zuek euskaratik ergatiboak entzea nahi duzu, bai ala ez. Hale. Niko nintzak bezala, azken puntua, edo benetan zer esan nahi dudan oso garbi okitzen dut hasi baino lehen. Bai? Eta zer kontatu nahi duen nuen adibidez ergatiboaren kasu horretan? Ba, ez dezagula ahaztu, euskaldunen gehiengoaren, euskararen batazbestekoa egingo bagenu, hemen gotik desente bera egingo genukela, baina hori dela gure errealitatea. Hori dela euskararen errealitatea, bai? Eta artikuluaren barne antolaketa ere iruditzen zait oso garrantzitsua. Onintzaren ean agian ez beste, nirean onintzak esaten zuelako, bukaera hona uki behar dut. 2006 karakteretan bukaera oso ona bada, baina hasiera desastrosoa bada, ez da helduko inor. Desastro gureak 2008 karakteretan. Hori da, horregatik aipatu nahi duen, zuenean funtzionatzen du, azken batean, bueno, ba, karamelotxo bada. Hartu eta irakurri eta 2006 karakteretan oraindik kazetaritzaren piramide inbertituaren teoriaren antzeko zerbait aplikatu gara dago. Sarrera, izan behar da, pitxinak egiten direnean, esaten da bezala, gantxo bat euki behar du. Pitxinak egiten direnean, produktu entzalmentak egiten direnean, wow, how now, izaten da estrategia. Wow, lehenengo artikuluaren hasieran egon behar da, zerbait da bera, gustatu zait. Aber nondik datorren bai, eta gero ja hortik aurrera segi. Hori, 2006 karakteri asko da. Ondo eta zentuz egin nahi baldin badira, eta horrizko beti lortzen. Elokutio, eta Irene, baina idatzi gai bat da, ez daude inurrutik. Eta aldiz el paiseko paralizi emozionala, hor, agian nik eskatu egingo nuke. Horregatik bizitzen ez nire bakarrik. Ikusten, bueno, ba, asko ematera. Gopera, bere gela, atea izten zuen, eta, bueno, ni banekien orduan etzela, etzagola sartzen ikere. Bai? Enbon, idaztearen une horrekin, egitekoak behintzat hainbat adibiderekin. Eta bat bada, lehenako gerora ere jarri dut berri, bada produktu bat, une honetan. Eta Xabipaia beste bat. Eta amabostean behin egongo da hor, eta ikusi eta zer eskainiko dit, ze balio. Naiz eta iritzia izan, eta ez dakizen olako planteamendua, bai? Horregatik nik adibidez, ba, umorea erabaki nuen, handik eta hemendik posible zenean ez bada gaiari oso desegoki etortzen zitzaiola.